Mutuko ga, 15.000 euroko bueltan. 15 milioi. Hoxe. Azken finien izango dira, udalak tun konpromisoak hola mantentzeko eta egokitzeko. Nengo urtetik honea bai, nabaritu, bai eman da jetxiera bat, 700.000 euroko jetxiera bat. Horren islada izan da, ba, diru sarreretan desente gutxio paso da, hor ditugu zergak eta tasak pixkat egokitu, fondo ferreletik diru gutxio jaso da, lehen gortian bat zeuden hor partida batzu, ba, bai egur ustiak peneako edo lur salmentarako aurten ez daudenak, eta hori gorrin, ba, Eusko Jaurlaritzeko diru laguntzetan ere bai murrizketak egon du dira. Diru sarrera horiek baldintzatu dute gero ere bai, ba, gastutan. Gastutan hori gorrian, indana da, igoera eman da, bueno, kapeiaren igoera bat eman da langileen soldata, azkeneko bi urtetan kongelatu eki dutelako. Arloi dagokienez partidak mantendu india, printzipio zorra esan berda, egitasmotako diru laguntzak mantendu iten dira, hor igual jetxiera egun baldi bada egon du da, ez dakit, inpresorako edo gastutako horrelako gauzak, funtzionamendu gastuak jetxiria, fiskal konpentsatzeko. Bai, jetxiria igual kapital transferentziak, ba, beste ematen zaien diru laguntzak, ba, horren gortian zeuden ETS edo partzuergoa ekimen nagusi horiek aurten ez daudenak, orduan hor ere jetxiria. Eta planteatu dian inbertsioak, ba, gehi izan du dia ez dira makroinbertsioak, baizik eta, bueno, herritarren eskeretik abiatuz eta herritarren beharretara bizkat egokituz. Inbertsio batzuk hor ja jarritugu eta inbertsioetan daude partida konkreto batzuk nahi dugunak gorde, ba, auzotara juteko eta beraiek konkretuki eskatzen dituzten gauzak edo beharrak aurrea eramateko. Eta bestalde hor, igual azpimarratzekotan zerbait, denola gota dut, baina, bueno, azpimarratzekotan zerbait garen badat da auzolanerantzako jarri dugun partida bat. Ikusirik gauza askotako ezintasunean godela ekonomikoki, bai agertu nahi dudalak prestutasuna laguntzeko, eta bai auzoakin batea, ba, aurrera atea daitezken ekimenak elkarrekin egiteko. Horrek suposatzen duen, ez? Lehenengo elkartu, plangintza bat egin, guztien artean, eta hortik hau, bueno, udalak bai jarriko luke ematen da, baina guztien artean gauzak aurrean emateko.